Buruan duguna da tresna bat sortzea, Euskal Herria feminismotik aztertzeko, arakatzeko, azterketa hori ariketa kolektibo, politiko, feminista baten ondorioa izatea, eta emaitza izatea eskura edukitzea argazki bat, Euskal Herriaz, gure ustez beharrezkoa dana, jakiteko nola ikusten dugun Euskal Herrian, eta nola ikusten dugun Euskal Estatu feminista baterako bidean, nun dagoen Euskal Herria, nun dagoen prozesua, nun dauden indarrak, nun dauden ahuleziak, zertan ari gara aurreratzen, zertan ari garen atzera egiten, ez? Batetik Euskal Estatu feminista bat lortu nahi dugu eta horretarako borrokatzen ari gara. Bigarrena, badakigu hori prozesu luze baten emaitza izango dela, trantsizio bat egin beharko dela, eta eskatzen diogu prozesu hori feminista izatea, eskatzen diogu prozesu hori emakumeen errealitatea goitik bera aldatzea, eta ulertzen dugu gainera, aldaketa hori izango dela Euskal Estatua osatzeko palankatako bat, eta hirugarrena feministak gara. Eta zertarako sortzen dugu tresna bat izateko. Izan nahi tresna bat, lehenik eta behin interpelatzeko. Bai, interpelatu nahi dugu estatua borrokatzen edo estatua nahi duela esaten duen horri ikuspegi feminista batetik. Bada ere, interpelatzeko trantsizio feministan ari den edo aritu nahi duen eragile sozial, politiko, sindikalei. Bada ere, halako enplazamentu bat jendarteari egiten dioguna, ez? Baina horrekin batera, gure ustez garrantzitsuena da ekarpen bat izatea. Ekarpen bat izatea gure praktika politikoei, norberak egiten ari dena bere eremutik, ekarpen bat izatea prozesua konplexua izango bat da, ba, tresna asko behar izango direlako, eta guk bat jarri nahi dugu mahai gainean, eta sortu dugu ere, ulertzen dugulako Euskal Herriak bizi duen momentu honetan, mundu mailan eta hainbeste aldaketa eta hainbeste ezin egon sortzen dituen momentua den, ba, sentitu garelako guk ere pixka bat interpelatuta feminismoak ze azterketa egiten duen, ze gogoeta egiten duen, Euskal Herria nola ikusten duen galderan, ez? Eta galdera horreri erantzun kolektibo bat eman nahi diogu.